Kaixo lagunok, gaurko honetan, Postman edo guretako postaria izeneko mai jolasa aurkeztu gura dutzuet. Postaria jolasa hau, nahiz eta kajan jarri 3 urtetik aurrerakoentzako dela, gure esperientziaz gomendatuko geunke 4 edo 5 urtetik aurrerako 2 eta 6 jokalaren artean jolasteko jolasa. Jolasian hasi aurretik, kajia zabaldu, eduki dana atara eta jolaserako prestatuko gara. Hemen dauko postaria jolaserako beharko ditugun elementu guztiak. Badauko hemen herri edo hiri bat guk nahi duen bezala montau aldoguena, bai? Kasu honetan holan montau du, baina beste modu batera be montauleik. Beste alde batetik erronka kartak eukiko ditugu eta jokalari bakoitzak tankera honetako 10 gutun eukiko ditugu. Hemen kasu honetan, 2 jokalarentzako lainetara ditut. Postaria jolasa behaketa eta azkartasun jolas bada, bai? Eta erronka txarteletan ikusi duzuen moduan kolore desberdinetako ertzak dauko. Zer esan gure dagoene? Zailtasun maila desberdinetara jolastu gainkela, aukeratzen dugun erronka karten arabera. Nola jolasten da? Txandaka jolastuko da, jokalari batek erronka txartel batek eman barko dutza buelta, eta jokalari danak saiatu barko die erronka txartel horretan agertzen den etxia topetan herri honetan. Azkarren topetan dagoen jokalarixak, bere gutuna salbat, entrarragauko dago postari lanetan moduan, dagokizon etxe horretan. Eta zein izango da jolasen helburua? Norbera izatia lelena, bere karta danak bestiek baino leno banatzen dituela etxe egokixetan. Jolasan dinamika ulertzeko, honenan ikusten partidatxo bat jolastea izango dela. Guazen ba. Lehenengoko jokalarixak karta bat egin mongotza buelta, eta kasu honetan agertzen da etxe konkretu bat. Horran danok saiatu beharko gara topetan, etxe konkretu hori. Ustot, hau dela. Ziurtatuko dugu. Bai, ez da. Bordan, jokalari horrek, bere gutun bat, entrago beharko dugu etxe horretan. Eta karta jolasetik dugu. Guazen beste batekin. Kasu honetan, esate eusku, etxeak ze ezaugarri bete behar dituen. Etxe urdin bat, forma honetakoa, ate berde batekin eta 6 leiho forma konkretu horreitakoak. Oker espaldi manau. Ustot, hau dela, guazen ikusten. Ahí está, bertan entregauko. Beste bat. Zailtasun maila zailagoa. Kasu honetan, aukera bat baino gehiago daz. Eta urdina moduan, ertz urdineko kartian moren esaten dago. Etxe gorri bat, forma horretakoa, tximinia gabekoa, eta 5 teilatu horrek euki behar ditu. Bale, a ber. Uste dut, hau dela. Guazen ziurtatzera. Beste bat. Kasu honetan, kartak esate eusku topau behar dugula posta bulegoa, eta posta bulegotik eskumatara, okerrez balimana, eskerretara, segunetan ondi begiratzen da, bigarren etxera entrego beharko dugula gutuna. Behitu, hemen dut posta bulegoa, eta usteot, hausia da etxe. Guazen ikusten holan dana. Beste bat. Hombre! Hansel eta Gretelen etxea. Ikusten duzu hemen etxe danak nahiko ezaugarri antzeko daukela, baina etxe erratietan badauz sorpresa batzuk, eta hemen txenun dauen Hansel eta Gretelen txokolatezko edo goxo pizko etxea. Hau da postaria izeneko jolasa, gomendatzen dutzuegu probatzeko, bai txiki, zein nauzi, danok batera jolasteko, aukeria muten duzkulako, eta oso politia delako. Gaurko bideo hau gustoko euki baldin badozue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dian mai jolasen bideoen berri euki gura baldin badozue, arrapidetu gure YouTubeko kanalera edo segiadi gure sare sozialei.